Arnasaldirik gabe bero, Arnaiz Fernandez, Gabon. Gabon erea. Eta bide batez ongi etorri ere Euskal Telebistako eguraldiko taldera. Arnaiz, zergatik ari gara jasaten halako temperatura kostaldean ere? Bueno, hainbat arrazoi daude bero honen atzean, arrazoi garrantzitsuena batez ere, modu sinoptikoan azal dezakegu. Alde batetik badaukagu, depresio gune bat penintzularen mendebaldean, depresio gune honek hegoko haizea uzten digu atmosferako maila erdi eta baxuetan, eta hegoaldeko haize horrek Afrika iparraldean daukagun aire masa bero hori Euskal Herriaino hurbilarazten digu. Baina horretaz aparte, hego-ekialdeko haizea daukagu eta dakigunez, haize honekin, batez ere Kantauri isurialdean tenperaturek asko egiten dute gora. Eta hirugarren arrazoia, urteko garai honetan, abuztuan gaude, eguzki ordu pila bat dauzkagu, 14 ordu inguru, beraz eguzkiak denbora daukan nerea Ruarzara berotzeko. Demoraldiko hirugarren beroaldia da, honezkero ez da beste hizketa gairik, ezohiko egoera baten aurrean gaude? Normala da beroa egitea urteko garai honetan, baina bi hitzetan labur bildu dezakegu momentuz aurtengo uda oso lehorra eta oso beroa. Uztaileko datuak hartzen baldin baditugu, 2,2 gradu zentigradu gainetik gaude bataz bestekoarekin alderatuta, normalarekin alderatuta, eta uztail ere bai oso lehorra izan da, eta Euskal Herrian dauzkagun estazio meteorologiko guztien datuak hartzen baldin baditugu, gehienetan erortzen den euria baino 20% gutxiago izan da. Beraz, oso lehorra izan da uztaila eta ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo astetan, badirudi euri gutxi izanen dugula. Honezkero asko eta asko zerura begira daude, aldaketan noiz heldu zain, noiz egingo du euria gogo, zer dio aurreikuspenak? Bueno, temperaturi dagokionez nerea oraindik beroa izanen dugu, bai gaur, bai bihar, baina badirudi ostiralean kostaldean arnas har dezakegula, bertan ipar-mendebaldeko haizearekin temperaturak behera egingo dutelako, baina barnealdean oraindik temperatura oso altuak izanen ditugu, eta badirudi asteburura begira barnealdean ere bai temperatura horiek behera egingo dutela. Eta prezipitazioari dagokionez, ez dugu euri askorik espero, eta espero duguna batez ere larun bat arratsaldean izango da, eta ekaitz moduan, beraz, toki batzuetan prezipitazioa izan dezakegu, baina beste batzuetan ez dugu izanen, beraz, problema gurekin jarraituko du. Arnaiz, eskerrik asko xehetasun guztiak eguraldiaren tartean. Mila esker.